Kaixo, ikasleok, kasu honetan, adimen artifiziala nola erabili prozesu sortzailietarako edo ideien sormenerako ikasiko dugu. Hortarako gogoratu kontestua, bale? Goi mailako lanbide heziketan gaude, fabrikazio mekaniko produzioen programazioan lehenengo mailan eta jasangarritasun modulua lantzen, bale? Bigarren erronka honetan toketan jako albatiko baraile bat diseinatzea, fabrikatzea eta egiaztatzea. Hori da helburu nagusia, bale? 3 pisa ditugu, hauek dira, eta hau da egin beharrekoa. Jasangarritasunaren kasuan, modularen kasuan, zein da bere helburu nagusia? Erronka hau gauzatzeak suposatzen duen karbono aztarna zein den kalkulatzen ikastea. Hortarako, galdera bi nagusi erantzun beharko dituzue. Edo bilatu beharko duzue, pentsatu beharko duzue, ideiatu, zeintzu dire karbono aztarna sortzen dituen elementu guztiak. Erronko gauzatu alizateko bere bizi ziklo osoa kontuan hartzen badugu. Bizi ziklo osoa, hasieratik amaieraraino. Zeintzu mespesa ditzakegu ondoren, hausnartu. Bale. Orduan, lehenik eta behin, adimen artifizialeko tresna bat aukeratuko dugu. Gure kasuan, nik erakutsiko dizkizuet bi, Gemini eta Perplexity. Eurekin lanean hasi orduko, sasoia da, prompten teoria orokorra gogorarazteko. Hortan, gogoratu behar dugu, prompta direla zer dan galdetuko dioguna adimen artifizialari. Eta nola idatzi behar dugu. Lehenik eta behin esan behar diogu, rol bat hartzeko, adibidez, jasangarritasunean aditua zara. Vale? Eta helburu taldea zein den, zehaztu behar dutzugu. Esan behar dutzugu lehen mailako lanbide heziketako programazio produzioko ikaslea garela, vale? Ja badu bere helburu taldea, eta zer dan egin beharreko ekintza eta edukiak zehaztu behar ditugu. Kasu honetan, CO2 isuriak sortzen dituzten elementu nagusiak identifikatu behar ditu. Vale? Testu ingurua deskribatu behar da ondo, hau da, erronka hortan zehazten diren puntuak zertan datzan erronkak eta abar, vale? Aipatu dudana hasieran, hemen aukera dugu sartzeko erronkaren informazio guztia ere, bai? Eta azkenik eskatutako emaitzaren mugak edo baldintzak definitu behar ditugu. Hau da, emaidazu informazio hori taula batetan, bai? Era eskematiko batetan edo beste zenbat muga. Hau da, promptak nola egin. Ez badugu lan egiten, beti fintzen ibili beharko gara, ze erantzun oso orokorrak emango dizkigu. Vale. Beraz, jarri dezagun, eta hau jakinik, sormen prozesua ari izanik, adimen artifiziali landu beharreko testu ingurua eman behar diogu. Nik zer egin dut? Hombre, logika aplikatu dut, esan dut. Beitu, noan perplexitira adibidez, eta lehen guatasan eukidodan txatan jarraitu daidan idazten dolan badauka testu ingurua. Ez da zertan, hasian naiz hasieratik eta zer idatziko nuke. Nuevo hilo eta idazten hasi naiteke. Edo jarraitu eskero beti mantenduko du, bale? Orduan, zer idatzi beharko nuke zerotik? Jasangarritasunean aditua zara. Goi mailako lanbide heziketako zikloa fabrikazio mekaniko produzioen programazioan klase ematen dut, lehen esan dudana. Jasangarritasun modela ematen diet, erronka honetan zer egin behar dute, karbono aztarna jakin zein den kalkulatzen. Vale? Eta hortarako, orain, zer eskatuko diet? Nator oraingo ontara, bai? Eta zer galdetuko dut? Orain, galdera barri egingo dut. Zeintzu dira karbono aztarna sortzen duten elementu guztiak erronka hau gauzatu alizateko bere bizi ziklo osoa kontua hartzen badugu? Bai? Hori da, orain egin beharrekoa. Vale? Vale, orduan, hau kontuan izanik, noan barriro, eta orain gure divergentzi fasean gaude edo ideian sorkuntza. Vale, kasu honetan, ideia landu behar ditugu, pentsatu egin behar dugu. Orduan, banaka hartzen dugu, eta paper batetan hasten gara idazten. CO2 isuriak zer sortzen du? Zer sortzen du? Sortzen du garraioak, sortzen du, materialak, mekanizazio prozesua berak, sortzen du, noa idazten. Klar, nire idazkerak, agian 4-5 puntu ematen dizkit. Eta orduan, adimen artifizialak lagunduko dit, areagotzen ezagutza honek, edo, puntu honek, ideiaetan oso ona dalako. Orduan, norbanakoa lehenengo dugu, eta gero taldean partikatuko dugu. Baina beti kontutan eduki, edozein ideia da baliagarria. Ez dugu alboratu behar, balorazioik egin barik. Gero aurrerago helduko da, ideien hobekuntza, eskatzeko sasoia, beti testuen gero errespetatuz, eta koherentzia bat mantenduz. Ados? Orduan, joan gaitezen, eta zer da egin dudana? Egin dudana izen da,
Etorren ez, desan diot, multzukatu gaika eta talka elementu guztiak, bai? Zuk egidazu, dana den, nila pentsatu dut, eta taldeak 3 pertsonakoa gara, beratzi asteko iraupen izango du erronkak, hau astu eta lehen esatea, eta ordean aipatzen dut, bai? Materia primaren inguruan, materia prima honek kontsumo eukiko duen badakidanez, altzairua eukiko dugu, aluminioa be bai, eta erosiko ditugu nondik, bata acero serradatik, bronzes garitano, edo garai ondotik. Vale, ze badaki garraioak eragina baduela. Vale, tailerra berako dute, fresagailua, labea, nabil sartzen, kontsumo elektrikoan pentsatu dut, esan da, kontsumo elektrikoko gauza sartuko ditut. Durometro bat, bai? Eta gelan bakoitzak erabiliko du bere portatila. Hori be, esan dut, ez da bakarrik tailerra, baizik eta gelan be, bai? Eta irakasleak, portatila eta proiektorea. Vale. 3 pisa osortuta dago erronka, eta aluminiozkoak dira hau finkoa eta pisa mugikorra, eta altzairuzkoa soporte osduna. Vale? Orduan, honekin, berasi da ideak emoten. Bueno, bagoazen irakurten. Materialak eta pisa komertzialak. Orduan, orain hau, da nik hausnartu behar dudana ia ondo dagoan edo ez dagoan. Bai? Zentzuzkoa da edo ez da. Materialak eta pisa komertzialak. Baitu, altzairu aluminionik esan dudana, torlojuak, zuzen, bale? Hemen, gehiago, enpresako ontzi edo embalajeak. Claro. Hone materiala datozenean, normalan txikia dira, mespresatuko dugu. Bueno, aurrera bas. Material edo pisen garraioa, hau aurre ikusi dut, eta horretik jarri diot informazio hori. Tailerreko prozesu mekanikoak, eta hemen duko fresagailu konbentzionala, labea, brinela, hau nik jarri dut, baina hau ez, adibidez, tailerreko argiztapena, argiztapena ez naz konturatu, hori bebai, izuzio bizuriak sortuko ditu, sartu behar da, vale? Gelako jarduera digitala, ikasleako portatil bat, irakaslea portatila, proiektorea, hori nik jarri dut, bai? Ikastetxeko sare ekipamentu eta zerbitzari orokorra, pentsau ez dotein honetan. Ziurrenik mespesagarra izango da, danen artean, enbeste jentenen artean. Diseinu, administrazio eta papera. Diseinuan fasean erabiltzen den software, diseinu prozesua, erronkaren diseinuan, klaro, hori ez dut kontu da hartu. Nik diseinatu dut erronka eta horretarako, kontsumo bat egin dut. Agiame, igual mespresatu daiteke, ez dakit. Bueno. Inprestatutako planoak, evaluazio fitxak, bestelako komentuak, egia da, hau behar, ideia barria, bai? Ikastetxeko mantentzen lana garbiketak, klaro. Pisan erabilera. Hemen esaten dau, erabiliko bada aurrerago praktikan. Segurtasun elementu bada. Aurrerago hau ez du erabiliko badazpada. Horretik, sortu eta gerosak arrontzira joango da. Vale? Bueno, baina hemen ideia moduan normala moduan. Eta maila fase bezala, pisaren berziklapena. Noitu berziklapena buruz, enaz horatu. Eta, klaro, berziklatuzkero, emisio negatiboak sortzen ditu. Klaro, berziklatzen bada, hau kontzeptua barria da. Oso ondo. Vale. Ezin dira berziklatu ondakinak, bai? Vale. Eta, vale, hau egin dit. Hombre, hau egiterakoan, nik zer egin behar dut. Nik checklist bat sortu dut, hemen, duzue, zue pentsatzeko, vale? Adime artifizialak emandako erantzunak baloratu egin behar duzu ez. Hau da, zuen lana, testu ingurua egokitua duzu, hau da. Dana sartu dutzezu berak erantzun egoki bat emoteko, zehaztasun nahikoa deko, proiektuko elementu guztiak ditu. Bizi ziklo osoa eukideo kontutan, bitu. Hau da, pentsamendu logiko bat, materiala, fabrikazioa, garraioa, erabilbera eta bukaera berziklapena. Danak fase guztiak eukideoz kontutan. Dana dau, hau, hausnartu, bai, ez, zer falta da. Elementu nagusiak, bai, zerrendaneko elementuen artean argi ikusten dalda zeintzu diren karbono aztarnaren iturri nagusiak. Iturri nagusia zeintzu diren eta zeintzu mespesagarriak, bigarrena. Hori ez dakit, baina hori galdetuko diot, ikusiko dugu aurrerago, vale? Orduan hori lagunduko dit. Zehaztasuna, erantzunak baldo ditu kantitateak eta estimatzeko moduak? Erantzunak, dana dira kuantifikagarria. Ondo, oso ondo. Ez balego bat, baztertu egin barko gunke. Koherentzia teknikoa du, zentzuzkoa da. Baina arteko danak oso zentzuzkoak, ideia oso onak. Mailako egokitasuna, ez alda gehiagei komplikatzen? Bai, konturatu naz, piloa direla. Horregatik agian,
mespresatzen baditugu batzuk, geratu daiteke garrantzitsuenekin eta hobeto kudeatu nahi. Vale, hori lana oso interesantea, eta igual hortik joko dut orain. Vale. Eta erabilgarritasuna, erantzuna laguntzen aldu gure kalkulo horria txostena betetzen, bai, ze txosten bat bidaltzen dizuen dizueri, eta txosten horretan identifikatu behar dituzu elementuak, eta gero neurtu CO2 zuria. Bueno, ez da ezer arrarra. Eta azkenik, hobetxeeko baldau zerbait astu jakuna, hemen be zerbait badeko buruan, orain ikusiko dugu, vale? Hau da, zuen hausnarketa valorazioa egiteko oso garrantzitsua dena, vale? Vale, hemen ni gogoratu ez dut, baina instalazioa bebai CO2 aztarna badeuko. Eta makinaria bera sortzea bebai, ez da? Sartu idazun mesedez, ze hau ez dugu kontuten. Eta bestelako oso zerbait badu bebai, ze, claro, ni danetaz ezin akorda. Da hemen sartu dugu, tallerretara ikonen instalazioak, bai? Makinaren ekipoen fabrikazioa aztarna, esan dutzetena, azpiegitura digitala eta zerbitzuak, behitu honetan ez du pentsau bezain, ikastetxeko wifi puntua, router switch, konsumoa, hombre, imaginetan dut, despresagarri izango dela, baina ikusiko dugu. Logistika orokorra eta zerbitzuak, bai, mantentze zerbitzua, garbiketa zerbitzua, segurtatzen babes ekipamenduak, karo. Bai, honedana bai, kontuan hartu behar dira. Agian, bai, txikia dira, epi bat adibidez ni jasten dut, ze behar dut erronka egin, eta horrepe CO2 zuri batzu depoz. Eta amaierako kudeaketa, txirbilen, hondakinen biltegiratzean, azpiegiturak, bale, izan daiteke. Bueno, ordeniko esaten dut zait, bitu, 12 ataletan banatu dozu, baina orain nahi dut, bai, zeintxu mespresetu aldo guzan daz jakiteko CO2 zurien eunekoa zaztea. Eta berak hemen induzten, bitu. Lehenengo puntua euneko 30 potentea dira honek, garrantzia handia duki. Taierreko prozesu mekanoen energia, 20-30. Jarduera digitala, 5-10. Baitu, jazten dire mespresagarrak izaten, euneko 1-3 ez? Orain hau da, gure kriterioa, gure logika. Seigarrena, barrio garrantzitsua da, pizien erabilera eta mantentzea. Baina esan dugu, ez dugu lehen erabiliko. Ordena, nahiz da garrantzitsua izan, ez da gu benetan, ez dut segun ez esan, zer egingo dugun pizarekin, hau, espresatu egingo dugu, nahiz eta balioa izan. Gero dagoz, txikia da, 3-6, batiru, bale, argi dau. Lehenengokoak, hemen esaten dago gainera, mespresatu ezin direnak, zeintzu dira. 1, 2, 4 eta 6, eta 6 esan dugu mespresatu egingo dugula. Bale, bagoazen ba. Ados, nahitezkoa direnak, atalera makarri sentatuko gara, eta bezala mespresatu. Hau da, mantenduko dugu 1, 2, 3 eta 4 atalak. Nahiz eta 6. punta gomendatzen duzu, orain azaltzen dio segaitik, Agien berak beste zerbait esaten badit. Ez du kontuan izango, pizan erabilera ez bai da inoiz erabiliko. Bueno, eta berak arrazoia ematen dit, hemen, zurik, eta orduan, 1, 2, 3 eta 4. Da zer da orduan azkenean, materialak, bai, materialen sorkuntza, pizan garraioa, eta kontsumo energetikoa dira garrantzitsuenak, bai? Bale, noan ikusten zer gertatzen dan Geminirekin. Bueno, ez dut aipatu, baina lehen aipatu dut, hau erabiltzen badakigu, hemen dago ez promptak, hemen prompta idazten da, bai? Hemen bilatzaile normala dago, hemen apurtzoa sakonagoa, bai? Eta daukozu aukera, bueno, hemen modeloa aukeratzeko, nik itxiko nuke dagona, baina hemen adjuntatzeko aukera duzue, badibidez, enuntziatua edo nahi duzuena, bale? Edo ahoz hitz egiteko. Zer dugu Geminin? Geminik oso antzera funtzionatzen du, promptareko idazkera hemen behan dago, hemen duzuen gehitzeko dokumentuak, bai? Hemen duzue ikerketa sakonagoa egiteko, eta modeloak, bale? Eta diktaketa. Bale. Hemen, zer egin du? Gauza bardina galdetu diot, baina beste enfoko bat eman dit. Kasu honetan, enfoke eman didana da, eskoupen arabera. Eskoupen arabera, klasifiketa dizkit, bai? Ez bardina. Tiki, bai? Eta joan da klasifikatzen, hortxe. Bale? Zerrendatu dizkit danak, tiki, eta barriro lehengo galdera bardina egin diot. Imaginatu daigun, 2 pertsonaz bardin dira. Bate Gemini belten dauna, eta beste Perplexity, bale? Eta hau, lehengo ideia hau txibau indira euren artean, da horregatik bardina idatzi dute, bale? Bale, eta orduan, berak, egokitu dit, eta sartu dit, instalazioen eta makinarien karbono aztarna, bale? Aukera, hemen daude. Bale, baina honek, dekoz, sartu da informazioa eta ez eskopetan. Orduan, esaten dut, berregiteretu idazuz eskopa mesedez, bai? Era eskematikoan da, orain bai.
Scope batean sartu ustez danak, bai? Erregaien errekuntza, isurpenak, ibilgailu zuzenak, Scopean beste batzuk, eta Scope besteak, bale. Baina hau irakurri ondoren, esaten dut, nahi dut, ideia bat eduki dut, ez da agertu, azkenengoan esan dut. Eta partaideen pertsonen elikadurak eta garraioak ez aldau eragiten. Hau da, ni jaten dutenak, erronkan, zehar ni janda egon barna ez. Eragiten aldau, ba, noski, bai? Eta ni zela entorren zen ikastetxera, benga, bagaitu, ez da, oso ondo, oso datu garrantzitsua da, esaten da. Eta orain, hemen berria bezala, hemen jarraitzen du mantentzen dudan, eta berria bezala sartu du Scope 3 kasu honetan, zehortoketan da. Bale? Bale, Scope da ere mua, Bale? Orden orain, lehengo moduan, esango dio dana, mantendu Scopeak eta bakoitzean jarri dazuz euneko zenbateko CO2 isuriak dituen bakoitzak. Eta hemen deko, bitu. Aiba, Scope 3ak euneko 80 da garrantzitsuena, hori aztertu behar da, fijo. Erabaki alda, edo lehengo moduan elementuz elementu, edo Scopeka aztertzea. Edo, ikusten badu berago, orain dau, berago banoa, Scope bakoitzean, puntu bakoitzean, baloratuta, 0 lau, 0 bat, 0... Ba, honen mespresagarria dira, hemen berak, naiz eta batzuk esan, ezin dira mespresatu, nik pentsatu dezaket, eta nire kriterioa jarri behar dut, zein den, bai? Hau da, gure lanik garrantzitsuena, Scopean 5-15 hau ezin dut, baina honek bestean bai, mespresatu, agian kriterio bat, behitu 40-80, hau da kritikoena, gaina berak ipinten da, materialen ikuspena oso kritikoa, bale? Tin, agian jarri aldut, eta hemen beste bi, 5